Tarte hau Tolosako Peugeot-etxeak 78 kotxe berriarekin babesten du. San Esteban auzoan Tolosa Motor. Oraintzane, Babarrunaren azoka beste urte batez Tolosan, lehen urte duzu? Ez, urtero etortzen gara, ez dakit ja urte batzu badamazkigu, ez dakit konkretuk izen bat, baina ja desente die. Giro polita aurkitzen alda bertan. Bai, da feri bat asko saltzen dana generalen, eta bueno, jende asko animatzen da erosten, eta bai, gustora etortzen gara behintzat. Izan ere zuk hemen salgai, Babarrunetako sakramentu berezietako bat duzu, ez? Bai, odolkie, txorixoa eta mondejuk ekarri ditugu, eta bueno, nobedade edo hemen ez da horren ikusi izaten, baina buzkantza ere ekarri dugu gaur. Egiten duen hotzarekin, zer hobetoa Babarrunon batzuk bere sakramentu egin, ez? Bai, esan menuik onena nik uste gaurko adibidez oso ona dela, eta biharko ere gura altxarra manda dago, beraz oso ona. Amodioaren aurrean, egia lotxaga bezaten. Bueno, Bitor, ikusten dugu zu ere hemen, zure postua nahiko politia jarri duzu, ze jarri duzu zut? Bueno, nik ekarri dut tauntz eta ardi esneakin egindako gazta. Zuek eginak? Bai. Lan zaila izango da, ez? Bueno, lan zaila pixkanaka ikasten nahi geha, eta, bueno, zaila bai baduzka bere gauzak, tana bezala, baina, bueno. Lehenengo urtea, Babarrunaren azoka berezi honetan? Ez, lehen urten ere etorri ginean, azokara, eta, bueno, urten errepetitu dugu, eta ber, ikusiko du nola jutean goiza. Giro ona egoten alda? Bai, hotza, nik ez dakit hemen Tolosan kalefakziek ez zuen jartzen, no, ze gertatzean, baina hotza, eta bai, giro polita, otea, bai. Neska horrek segurazki nahirik, bildurri gabeik hori esatea. Neska horrek segurazki nahirik, bidea botikan hori entzutea. Neska horrek segurazki ere... Tarte hau Tolosako Peugeot-etxeak 78 kotxe berriarekin babesten du. San Esteban auzoan Tolosa Motor.